Badakite zuen blogean bertan eta horrela horrela saldu zela horrela irakurri nuelako eta egia da horrela horrela irakurrita elkarrizketa horrela irakurrita irudipen hori bazegoela, baina nik uste dut maila horretan nahiko deskriptiboa zela, nintzela zoritxarrez ezer asmatzen ari. Nik uste dut arrez geroztik ezkera bertzaleak bere osotasunean eta ekimen desberdinak martxan jarri dituela, aurrera eraman dituela, eta nolabait ekimen horiek ere astindu dute panorama politikoa eta eragile politiko nagusien jarrera modu baten edo bestean aldarazi dutela. Ari naiz abenduaren 28an Euskal Preso Politikoen kolektiboak egindako adierazpen historikoa, ari naiz Durangon preso politiko hoiek egindako zera argazki hartan egindako adierazpena edo etaren azken ekimena. Nik uste dute hoi guztiek eta nolabait astindu dutela panorama politikoa eta lortu dutela eragile politiko hoien jarrera aldaraztea eta nolabait beraien implikazioa behintzat neurri txiki batean bada ere handitzea.